zaizu iruditzen umorea sariela bai, oso komiko izango litzatekeela gaur uro honditan. Umorari buruz izan da, urra honditan, ontan ere jendeak etxean negarritea. Ja, imaginatu, gu ikusi, irurok izketan hasi, eta jendean neharrez malko bizin hortxe. Ja, zita, no? Hoi da, urra honditan, klinezek babestua. Euskar, ongi etorri, umorea euskaraz, urra honditan zaudete. Euskaraz egindakoa, euskal umorea alda, eta zein dira gure mugak umorea egitean. Ura honditan? Jode! Mekau! Euskarak bizi dituen goraberak islatzen alditu euskaraz egindako umoreak. Pisu handiko galderei erantzuteko gaur urra honditan euskarazko umoregileen labeetara sartuko gara. Urra honditan! Torri! Euskarazko umorea izpide onatz gure gaurko gonbidatuak. Angel Alkain Andoain 1966. Euskarazko umore garaikidearen aita pontekoetako bat. Aktore eta aurkezlea antzerkian, zinean, telebistan eta irratian. Nerea Arriola, Supertxope, Donostia, 30 urte. Erizaina eta aktorea antzerkian, telebistan eta YouTuben. Alu! Idoia txoperera naiz. Telmo Irureta 1989 urtean jaioa Zumaian. Garun paralisia diagnostikatu zioten bi urte zituela. Magisteritzan eta pedagogian lizentziatua. Umorea egiten du bere egoeraz. Bere bakarrizketa batetik hartutako esaldia. Behin, Sirenitaren castingera aurkeztu nuen nire burua. Eta ez ninduten hartu. Oraindik ez dut ulertzen, berak ez du hankariketa. Alaken... Alaken... Aitziber Garmendia, Zaldibia, 1982. Antzezle eta aurkezle profesionala antzerkian, zinean eta telebistan. Jenden... Jesus. Zuaitz Gurrutxaga, Elgoibar, 1980. Futbolari oia, aurkezle eta umoregilea telebistan eta antzerkian. Eh? Izotzau nola utxileik egu. Usoa Anduaga, Hondarribia, 28 urte, soziologoa. Ondorengo tesiaren egile. Euskal umore etniko autoerreferentzialaren bidezko euskal nazioaren birsortze simbolikoaren analisia. Mikel Pagadi Bilabona, 1964. Euskal aktore eta humorista profesionala. Pagadi, Mikel, Pagadizabal, Mikel Pagadizabal. Ba, berriz ere ziren. Ba, ba, ba. Que te lo iba a pisar. Ya. Que ha venido Lucio. Anela Baka, Lasarte, 1982. Euskara irakasle, itzultzaile, ezitzaile eta bertso eskolako irakaslea. Kike Amonarriz, Tolosa, 1961. Euskal filologo, humorista eta telebista aurkezlea. Aiba, urrandoitan humoreari buruz ui, eta nola inber dugu. Bai? Iru, bi, bat. Vale. Bueno, azkenean nik uste tola, oza, amalau lineakin ondo ez da. Baina, da txiste hau? Bueno, bestik etxen, adizkide, bestik etxen. Hau, nik egon. Hombre! Zerzabiltzat hemen, pintxo potiana. Kike, zer, bai, emetxe, boga etorri da eta itxita zen, deskanso semana lo izango gueta, bai. Zer berri zuen? Emetxe, ba. Zer, ze... Gidoi bat igazten. Bai. Gidoia. Txiste batzuk iten. Bihar grabazio dago eta, oixe, zer, ze, prepatuta eman behar. Zer, ze, ez dana, prepatuta eman behar. Ah, baina zuen preparatu itxaldu zuen. Ara, etorria, erreko graziozua. Na, fina aliz esango zizuen zurire bai, ezta? Zer, nobatxea junda, zuena lan alda. Deitu irratxaio batetik edo, opregoi amatea aztegiz erretera, eta esan, etorriko zate, gonbidatu, da hori, ba, jendiari barre eraiteko eta ba, tontakeri batzuk esan. Herri txiki, inferno handin ikusten zaitugu orain astero-astero, nolako izaten ari da esperientzia?
orain herritzek inferno handi egiten gabiltza, eukido sorta azken bi urtetan, horrekin batera asko maite zaitut izeneko beste saio bat egitea. Batean, helburua zen ikuslea unkitzea. Bestean, helburua da ikuslea barrez jartzea. Nik biak probatu ditut eta esan dezaket, zailago dela barre eragitea, beharra da, norbait unkitzea iristea baino. Ikusi Marko. Marko, marrezkizuna. Bai, gutxik eginean, Marko, kriston dramak. Limitik gabeko dramak, arekin hasi ginen, piston traumakin, ama galtzezun, ama Argentina jutezan, aita galtzezun, biok beha putzu erortzezan, Italian uste zuten tximu batekin, joder. Eta baloratuta baina. Eta baloratuta baina, ze drama, ze drama, eta horri nire limitik ez dut, jarri. Gertatzen da, komedia ez da hola oso baloratuta. Axalgeko gauzak dira, harinkerik eta ez da egia. Humorea da erramentek onenetarikoa kritika soziala egiteko adibidez. Nik drama gutxi egin dut, bueno, ezen, pantalla aurrien dramak etxien egin ditut bat baino gehiago, bestela namai galdetu, eta nik uste komediak egin edo humoriak egin relazionatzen dela apagadi. A ber, humoria hona aldat, amundu guztu, bai. Baina gero seme alabiz esatik, ez zaitzez paiasoa izan, zu serioa izan behar dugu, nik persona serioa izan behar dugu, amai. Zuaiz, nola egingo dugu elkarrizketa hau, serio edo humoretxu? Humorea gauza serio dela esatu dut ez da, zu serio ingo dugu. Baina ez gehiagik dramatizatzen. Vale. Ez da ingrabea. Asiatik ariko gara? Nolatan sartu zinen humore gile? Nahi gabe. Bueno, ni bizi guztia futbolean ibili naiz, hori izan nire lana. Denbora libre asko neukan, eta hasi nintzen egun batez gitarra jota kantuak egiten. Gero kontzertuak ematen, leku txikietan, eta kantutik kantura letra esplikatzen nuen. Eta pixkanaka konturatzen nintzen, jendeak barra asko itezula esplikazio horietan. Eta pixkanaka konturatu nintzen, jendeak nahi eguzula kantatzen nuena baino, kontatzen nuena entzutea. Pixkanaka gero eta gutxeago kantatzen joan nintzen, gero eta gehiago hitz egiten, eta bakarrizketa baten bukatu zuen. Futbol zelaitik humorea egitera, saltoak bertigoa eman zizun, ala ez? Futbolean egin beste tensioa dago. Neri gertatzen dut hain, eskenatoki batera igotzeak, ez nahola hain urduri jartzen. Bertigoan sentitzen nuen. Taula gainera igotzen zara zure inseguridade eta zure minekin. Hori ez da erraza izango. Garai batean sufrikario ziren gauzak, min handia egin zizkiaten gauzak, niretzat oso larriak zirenak, omen, orain, bueno, saiatzen nahi humorez kontatzen eta horrek liberatzen nahi. Bizikian munduan bizikia eta jende osa segulako problema, da jazo problema ekonomikoak, osasun alderi bezarek, eta jende hori parrez jartzea ere, ez da rexan, askotan, eta gero askotan parre itea ez da hola ondo ikusina. Iakuru eta auket ez dakitean, Suezian, garai baten, norbait barrez gehiagik ikusten mazuten, arrezkoa zaukan erotzat hartu eta atxilotzeko. Zerro bat iakire. Ez da ondo ikusina. Nik uste dut pixkat hori inbidila da hola, jendeak norbait parrez ikusten bat ditu esatik, ah, zeo zeo hona pasaza joa, putako mea. Zoriontxotea, barrezka, eta ni ez, ni mentxe kauen dion, autonomo bat izkite. Eta gainez du disimulatzen, numen aurrean. Parrez. Ze kulpa daukate humera xoik, hola. Bai, bai. Euskar, bat, mi, iro. Ja, buen, txon bizne. Ez, txon. Berriro. Nik uste errua dakatela asko toma faltsuk, programetako toma faltsuk. Hor botatzen zue, aste osoko, hilabete bateko toma faltsu batzuk sei aldiz diala, danak bata bestian atzien jarrita, eta ematen du, egun guztia katxondioz gaudela, eta ez da hola. Gu lanean, pasatzen dugu ondo, pasatzen dugu erdizka, eta pasatzen dugu gaizki. Ni guatzen naiz, eiten genunean sator zuloa, orduan hormigero hasi zen, eta horren parodia baitik genuen, eta juntatzen ginen kuadrilean, eta Nikola Sagastina egiten nuen, eta jo, estena batzuk zian, baina ez zin segi, baina alare gure zehazan, gure helburua zan segitzea. Ez moztu, segi. Eta gero jente asko esaten zigun, jo, kriston parra egin ditut, baina toma faltsuak zehunak dira, karo, segitzen genulako. Jendeak ikusi nahi du ez bakarrik kontatzen zaiona parregarri izatea baiz eta ikustea, eta nik uste batez ere euskeraz, horren beharra dagola eta egondala, ikustea kuadrila bat, ganberrona egiten, euskeraz, eta esatzea, alu hauek ziondo egin pasatzen. Hori oso ona da, hori oso ona da. Askotan, eozein esketxan baten kalitatea baino gehiago, importanteago izan daiteke. Gaizkire pasatzen dugu. Hani, bai. Momentu txarrakaten dira. Hemen ez da egu, engainatuko jendean da horien, ura hunditan den gaudelako. Hemen gaizkire pasatzen dugu.
gehienetan normal eta ondo pasantzen dula, bai, baina, hosti txarrare, hostia tu. Ni, baina... mikauen ditu erra bota izkin, dela nian, ez? Bai, zu testigo. Bota ditu la? Oda, genio txarrena zein edo kabion artean? Nik. Garbei. Bai, esalta. Hain uro nartian, ik. Piska dakazea, prontua de, ara lola! Baina, gero... Baina, gero, ateraldik ere, zekuan egotatzen joki. Gertatu izan zaizu, taula gainera igo, eta konexio horik ez nabaritzea. Bai, bueno, zuk esan dezu, kriston txistia bota eta, eta ez da gizetak jendia. Eta esatezu, bulu, baina nahi aurpegi honek lagundu itxen dit. Eta estropozo egiteak ebai. Horretik betiz, ate baino lehen konkota. Ja, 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 esan dit, baina, barrun daude, venga, bazen. Bueno, bitxo, gain guapoak izan da, pues, guri itxurak ez dira, beste lagundu. Zuitze zaila, eta guapu izan da, farra zitxia, ostias, oi, ne aurpegi jakin, bueno, eta ikike, bai, bai, bai. Aurpegiak zerraiti laguntzen dizu. Ba, arpegi honekin dramak gutxi tia dakazkatelako, ez dakit, nik hau azten ez kontatzen igual, Watergate kasu arpegi honekin da jendea parra idua luke. Hoi, pasa ditzen ikastu lan. Ba, Mikel, atea lezio esatea, ozea, biologiako zea esatea, eta izketan hasi, eta jendea, ja, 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 ez dakit hitz egiteko era, edo lehe zudurra, edo ez dakit zer dan, baino arpegi honekin funtzionatzen ziren. Zoitze zaila guadaka, zeati guapu edo eta parra arazitia zaila guada. Karo, ha? Kriston komplejoa neukan, belarria hondiekin. Eta horren kaletin nijoala pensatzen nuen jendeak begiratu eta parra egiten ziala, belarria hondiek nituelako, gaina mohitxo egiten ditut, bida. Eta horren, komplejoa gain ditzeko, pensatzen zo zorin behar dut. Eta horren, bat ikasi nuen belarria muitzen, eta bigarrena atxista kontatzen hasi nizan. Eta horren, sinestara zinio nere buruari, jendea parra egiten zuela, belarria mugitzen ditulako eta txista kontatzen ditulako, ez jendea parra egiten zuen, belarria ondean ditulako, baina bueno, horrela ondu zian, bide bat zabaltzen, ez? Eta egia da, nire lehenengo dirua paiazoaren egiten irabazi nuela. Tolosarra zara, inauteriek ere zerikusirik izan dute? Baita ere, inauteriek lagundu digute guri beldurrak entzen. Askotan gertatzen da taula gainera igo, eta konexiorik ez dagoela nabaritu? Bai. Bueno, askotan. Askotan gertatuko baritz, segurazkin ninduten deituko berriro aktuatzera, beraz, espero, eta askotan ez dala gertatu, baina sentitu dut, behin baino gehiagotan. Ez tozula konektatzen, da gogorra da. Gogorra da. Hor gora igo, barrera egitera, eta ez barrerik entzutea, hori bai dela drama bat. Non, segituan txista bat inbarsa joan, jeitxita gero, desdramatizatzeko, baina hor goian, igo nagora, barrera egitera, da kilkerrotxa entzute horbean, Euskalkiek ere joku asko ematen dute humorerako. Eta orduan, imitazioetarako, eta nik batzen ez, orduan esaten, ostras, bizkaierak esate bateako balio du polakoa imitatzeko. Jokalari txarrua hankabarik, batzen ba. Eta ministro bat ganorabarik, eta bueno, batzian horrelako polako batzu batzian, ego, siberotarrak balio dizu, Japoniara imitatzeko, ez? Self-service, Jin Zhang Jun, eta bueno. Obra berdine, egun batenin, ego bestenin, eta esaten bat, atzo honek funtzionatu zen gajo honek, eta pixkat gehiago indartuko bat, jazta. Galdu da. Eta ez dakituan dio ze ingrediente dien, eta exaktamente ze neurritan egin behar dien, eta ez dut sekulak egingo, ze hori da gaina humorean sekretutako bat. Bikotean, familian, azarre zaudenean. Txiste hon batek soluzionatu ezake, eta txiste txar batek betirako gaiztotu. Hori ere bai, eh? Zumorearekin kontuz. Ni behin deitu ninduten Iruñatik, egitera monologo bat, bakarrezketa eta zaten mila pretsona hango zirela ikusten. Fabrika bazen eta han mila pretsona hango zirela nik usten monologoa iten. Igon nintzen ara gure eta mila pretsona zeuden. Baskari popular bat egiten, seme alabekin eta gaztelu intxableekin atzean, eta mila pretsona hortatik iru behiratzen duten noizean behin, zer, imaginatu zua mentxistek egiten, da hiru behiratzen zuten, zaten bezala, zetatorri dago, zein dago, zer dago. Hori da nire eskenatokian pasatuten gauzarik gogorna. Osa, hori da, jaitxin nintzen, ordu beteko monologoa dut, hogei garren minutuan jaitxin nintzen, ez nuen kobratu, tetxeraldi nuen. Bertan berautzen da nuen? Bai. Oso ridikulo, hor bai sentitzen zela ridikulo. Gaj batek funtzionatu bali ma dugun baten, urrungo honen jazaude, zai, gajoi, iristeko, ez? Eta esatzen du, oain dator, oain dator. Eta ez dator. Nere dan batekoa. Eta fa, botatzen duzu, eta ez dator. Eta hor dun, da, pues, atzetik, lau belarrondoko emango balizkizu ezela, zaska, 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 jetxi zure egoa eta zure orgulloa bera, zati hemen dana ez da matematikoa, eta ez du beti duzukin parrengo, eta ez zea beti guztauko.
Eta hori behar da, zati esan dezu. Bueno, ba, bihar finago haitxokon naiz, ez da bestik. Ba, igual batzutan arro egizadurako. Nundik egiten duzun humorea, goitik bera, beti gora. Pasatu zait batzutan igual, konfiantza gehi egin atera, eta buru atente egiuki. Eta hori ere ez da jendean baite. Igual. Edo atera nahiz bestatzutan asko nire buruaz barra egiten, baina ezke jendeari pena matea iritsi da. Orduan erdibideko zerbait bilatu ez, konfiantza erakutsi hor, baina arroegi ez izan, goiti berako humore ez du nion baita. Eta hemen goitik horra bera, ez duzte jendean baitu denik. Behe betik egin dako ere, humilegi, apalegi eta destruktibo izugan, horre ere pena pixkat sortzen da. Ez duanean konektatu bi estremo egatik izan dela uste dut. Erdibideko hori topatu duanean, sorte auki dut eta gauzak ondo joan dira. Aguadak inogaz azarratu, bitu. Horre, joaten zirean borbeira gaztea mongi topetan. Abai. Mongi zaleak azarratu zen zan lehenleko. Eta gero beloniko parote, eta beronen lagundu hartzean. Nireko azarratu, eta gero mongi batzean lagundu berari. Pagaiokonak, nik ez dut, kriston artxibua. Zenbat pelikula, zenbat liburu, zenbat referentzia. Gilegi. Gogoratzen dut, ez dakit, igual, Waterlooko batean lokatza zehola, eta gero ez nahi zakordatzen kotxian giltzen nintzen kristau zituten. Eta giltzen ez, orduan jalanea, behan du mekau indiola kotxian nintzen zituten. Eta zeinekin egiten duzu barre? Ze humore motarekin? Ba, humore absurduakin asko egiten dut barre, eta gauza simplekin, estropozo batekin kriston parrak egiten ditu, Xabier. Hemen, guen zuri zilea puzkatzen mazaizu, min hartu gabe, igual urdurri batean jajajaja joten naiz. Txiste oso elaboratu bada, algarain berrian irripar bat ateatzen dita, sensazio agradabilia da. Baina parre gauza simplekin. Euskal humore bat existitzen dela uste guzu? Euskal humorea ez dakit. Nik uste euskeraz egiten humorea badaola. Zatik, hori da, jendeak esaten duen bezala, humore inglesa, eta esaten, a ber, humore inglesa. Stop. Humore inglesa, Benny Hill da. Humore inglesa, Ricky Gervais da. Humore inglesa, Monty Python da. Humore inglesa, Mr. Bean da. Laukazua oso desberdina dia. Zuk esaten duzu, humore fresko egiten duzula? Ez dakit. Berborre asko egin. Alu! Zer modu zen enbiozeko fansak! Neguan sartuko gara laster, eta ojo! Ojo! Ondo abrigatu, eta azala narritatzen bali mazizu, eh? Nibea, ogi mamia, uretan busti, eta azalaen aurka igurzi. Eguneroko gauzak kontatzen ditut, ez zer berezia kontatzen. Idoia txoperena naiz, agian beste leku batetik ezagutuko nauzuen. Adibidez, bitan irabazidet nire herriko pala txapelketa. Bueno, lilatoian trampa egin zuen aurreneko emakumea izan itzan ni. Azkarra, osa jendea gehatu behar da... barrez, aguantatu harituz barrazen ez deten zungo horrengo datorrena. Hori, nire ustez da... humore... amaitzezunean ja... Eta guztak inor, baina ni izan nintzen natien erdian Gaieta Maria jartzea pentsatu zuena. Hauz historia luzea da. Eta behin EH Bilduko bideo batean atera nintzen posta bidezko botoa eskatzen. Sekulako arrakaste izan zuen bideo horrek. Baina sekulakoa? Sekulakoa, eh? Txuba Murugarren azken diska bainoan askozaz arrakasta handiagoa. Humore azkarra diozu. Bai. Humore azkarra eta hori improvisatu ere bada? Bai. Puntua detaraino, bai. Supertxope oso azkarra da. Oso azkarra da, eta orokorrean youtuberrak oso azkarrak dira, beti. Eta gero, youtuberren mugimendua ezagutu nuen, eta ala, doble tira buzon karpado eta barruraino! Edizioak asko egiten du. Eta edizioak ematen dio ritmoa, ematen dio kolorea, toma faltxuekin hasten da, eta... Eta bueno, bemenago, zuen aurrean. Baina, holtza baten gainean jartzen zeanean, horrez daude toma faltxuak. Bueno, ikusi ditut euskarazko beste youtuber batzu badaudela, baina gure artea, bastante, sin más. Bueno, a ber, saiatzen dira eta hori guztia, baina, a ber, nola esplikatuko dut. Imaginatu, Iñigo Urkulluk YouTube kanal bat irekitzen duela. Ba hori, kartoizkoak ematen dute. Ni joanean pixkatxo bat, bueno, a ber, ze pasatzen dan, zzzz, ez da oso ondo ateatzen. Orduan, prestatu behar dira gozak. Ez ke, jodio, barkatu. Barkatu, amaiera agurra egiteratu zait. YouTube, irabazi arte! Agur? Eta humorea modu profesionalean egiteak, horrek eraginik badauka zure eguneroko bizitzan, esan egut, ez da nekagarria igual, kuadrillan, denbora guztian eskatzen dizute alai eta humoretsu egotea. Ez ke, ni, etxien daula nahiko rancio naiz.
egin jasen behar baina, nahi zola oso graziozua, bueno, batzutan bai, baina nahi zola egun guztia pozik eta hola egoten, nahi nahiko pixkat distantean, baina nahi, nahiko timidoa gaina. Gaini katxon dugu soportatzen, nahi jendien ban lanian da, e, txistera baina, ez, aber, lanian lan egin. Zuri jende asko esatizu, txistera botoiak? Ba, abez, nik angozua kontatuko izuet. Behin kajeruan, ez dakin unean, zera, kolegien, tokatze zei, eta tipo bat etortzen da, ez ezaguna, eta esaten die, ah, pagadi, zeoz esan! Eta esaten jo, zu zartzea, eta panaderua ba, ei, azu hogi barra bat. Zagudu, ah, pagadi, desagradable, hau da, ba, bai. Serio nahi zenetan ere, jende asko galdetu dut, ondo zaude? Zer da ez daizutan, ez errez, serio naula, baina bai, jendeak esaten da, ez da normal, ez da beti bezala. Eta horrek, nekatzen du? Nekatu baino gehiago, nola ikezkatu iten dela jendea. Beti disimulatu behar roi naiz eta, ba, igual, ba, juxi egoen. Erantzunkizuna handia izan beharko da, jendeak pentsatzea, Aitziber baldin badator, bai. Alaitasuna garantizatuta dago. Bai. Bai, eta igual egon hortan ez dugu zu gogoik. Txiskolan gaude bai! Txiskolan! Nekagarria da besteak beti zure txiste baten zaina egotea? Garai bat izan zen, eh? Batez ere txiskola ingendun garaian eta txiste kontari biltzen itzen garaian. Nola deitzen diete japonieraz? Fondo erreserbatuei. Fondo erreserbatuei. Zekulako kakotzaia. Nola? Zekulako kakotzaia. Zekulako kakotzaia. Por cierto, ni ohoretzat daukadan gauzetako bada, bere momentuan gasolineratako kaseteen euskarri haietan lekua konpartitu izan Elfarirekin. Zantxe genden, bai? Kik eta Jose Ramonen txiste kasetea, taldamenean Elfari. Toin ez dago zen, geniala zen. Eta gero, kamionerok eroste zuten Elfari, ez gu? Baina, bueno, baina baten batek eroste zu. Eta kasu horietan, esaten duzu, gaur ez da eguna. Bai, gaur ez da eguna. Eta batzuta mildurtzen naiz, eta esatet. Zepintxatuko zuten, gaizki erantzun detelako, edo arpegi txarra jarri detelako, edo... Bere garaian, txizkoan garaian, eta zan, txiste bat, eta gero gaina bazian batzuk krustazio xamarrak. Badi, hola, pintza jartzen dizuten egola, ta, hola, lepoan jarri, eta hola, grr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 
Atzo parranda egin genuen sagardotegian. Atzo parranda egin genuen sagardotegian. Tanta danda, kontu kontu, kanta kanta. Nola? Tanta danda, kontu kontu, kanta kanta. Tanta danda, kontu kontu, kanta kanta. Zure referenteak zeintzuk dira? Nire erreferentiak dira Saturday Night Live-eko batzuk, Monty Python, Laura Chanante, olakoak. Ez dago referente euskaldun, Oso gutxi daude, Kika Munarriz. Eta liburun bat bada, Linaza Zoronena atxegabeko humoria, txikitan irakurtzen nula, eta hortik, bazio, baino, Euskal Herrin tradizio orala edo egon da, baino, ez da hola egon, guain dala urte gutxi arte, erreferente, humoreko erreferenteik. Bai, bertso zarrak eta igual bai, ez da, baino, ez igual humorista baten, ez da, igual Espainin dauden bezala, Gila edo Pedro Ruiz edo nahizunak edo egon dianak, irurogeita hamar hamarkadan edo larogeita, hemen ez daudela, inbeste. Gero, adibidez, Euskal Herrin gertatzen dena asko da, euskalkien arteko nasketa hori ez, ni oso euskarako herritarra dauket, orduan, euskalki horrek ere, zentzu baten, batzutan, publikon arteko lotura hori estutzen dit, eta beste batzutan urrutiatu egiten nau. Bai. Batua edo euskalkia, bai. Erabaki zaila izaten da. Netzako bai. Eta hor beste autokritika bat, noski, porque oain arte iritsu zait, ez, ni nire euskeran. Bai, nik nire euskera duket. Baina, zuk zure dukezu, beak bere eukiko do, eta azkeneako urte hauetan nahi naiz. Pixkat hortaz kontuatzen, hausnarketa hori egiten. Ze puntutan erabili behar dut nire euskerea eta ze puntutan beste nire euskerea. Bestearen nirea da, baina urrutiko gelditzen zaiten zerbait da. Gertatzeana da, euskalkiak dirala gehiago inguru ruralekuak. Eta ruraltasunak grazi gehiago egiten dio jendeak, jendeari. Baina ez Euskal Herrin bakarrik, iguala pasatzen da kanpoan. Iguala pasatzen da Frantzian,
ba, Bienvenidos al Norte pelikulakin, Espainian Mutxatxada Nui eta Jose Motak eta ez da egiten dute ruraltasunea, jo. Nauzi, zatikan jarri dugu kupela atasko batian. Hemen jende asko zerok eta jendea kotxe barru negarrik joitek, ezta? Pa? Eta ze, ke seinale jarri baltezkik denen tegitzeko, ze kristo! Zuk adibidez, registroa asko aldatzen duzu? Herri txiki inferno handi egiten duzunean eta elkarrizketa honetarako. Bai, etxo aldatu dut azteko euskalkitik batura pasatu nahi zurekin serio hitz egiteko. Nonbait, guretzat eta konturatzen ezin ezat ere, euskara batua gauza seriotarako dela, eta euskalkia humorerako edo, edo kalerako. Ta taksisa ordaindu altzen duen? Nik ez zuzenean ordaintzekoa? Ez, nik ez, nik larun batean ordaindu nun. Zuk ordaindu behar zen duen. Ze ordaindu zen duen larun batean? Taksisa eta beste guztia. Ze beste guzti? Beste guztia, ze udaltzainu atropellatu eta gazidua eta zea eta mordatu afilizatu. Bale, danez kontatu. Ibai, egon lasai tratu dengo gero eta gero ordainduko izu, bai? Urribiltasun hori transmititzeko eta jendea iparriña erazteko, ba, euskalkietara jotze badezu, urribiltasuna handiagoa da. Dudi gabe, eta jendeak, zetoin, oino, horrek nik bezala itzaitik. Euneko irunogo egin bakarrik, aino, bizitza lapurtut eta zarrik horrek! Azkenazo, eskupinik gateko izkupinik! Kompren ikusan, inaxe, urte askotako pasillua ezin den galditu. Egunen batean eta bertzinen un batiate. Isilik erroie, bizitza oso gordia izan du. Eta pasaitxeko momentu zorri eginta ez esati ez erre. Bueno, pakia bihar deu. Eta gainera pentsatzen nuen, euskara batua gauza seriotarako da. Urranditan erako da, euskara batua, ez herri txikirako. Urranditanen, euskara batua jantzi dut eta hemen ator. Zetak eta ongi hauskatuz. Baina pentsatzen nuen, euskara batua zela seriotarako eta euskalkia zen humorerako. Gero horretu da, pare bat antzes laniteko suerte eukidu dela, nereak ez diren testu batzuekin, euskara batu utxean, euskara utxean, eta fusionatzen zuten berdin-berdin. Beraz, biek fusionatzen dute, euskara batuan egiteak eskatzen dizuna da, sinesgarritasun hori lortzeko lan pixka gehiago. Gustot hori dela, baina biek fusionatzen dute, bai ala bai. Nik uste bakoitzak egin behar duela, nahi duen bezala, nahi duena, eta ez da ezer pasatzen, eta gaina, euskalkiak erabiliko ezpa genitu ere, osea, alegia, gurea ez den euskalkia ulertzeko zein behar dugu. Ba, ohitura auki hori aitzen, bestela sekula ez dugu ulertuko. Bestela nereitak bezala beti izango du, ba, soldauska juntzanean, Zornotzako batekin, erderaz hitz egiten zula, ez zirelako ulertzen. Guk egin dugu urtetan adibidez, telebistan, euskalki desberdinak erabili ditugu. Eta pentsatu nahi dut, nereitak ja, ezagunago egingo zaiola, ezagutzen ez duen euskalki hori, horri esker, beraz, zeho zegoen positibuari izan daiteke. Euskalki erabiltzea ere bai. Baina berriro diot, ni euskara batuaren aldekoa naiz, erabat, baina, bueno, euskalkien aldere bai, dudi gabe, eta humorea egiteko, iruditzen zait, ez dut izango erresagoa, baina interesanteagoa dela. Eta gero da, ego eta ipar. Hor bai badaukagu, ligo bat. Azkotan, ez da izkera bakarri, dira referentziak, referentzi nazional gutxi daukagu. Herritxik egin fernandun, asko ikastan nahi geha, referentzi horita zuk esatez dut zaz, bai egualdean da, bai iparralean dauden desberdintasun horiek. Ezke ikasten gauz, gu egualdeko agera, orduan referentziak datozen lekutik, Espainiati datoz, eta erderakadak ere, elkol mode, nik esaten bote doni bane garazin, el colmo de ba, ez da fusionatzen. Azken aldean, tolo negro gatik ezagutzen zaitu. Bai, tolo negro, lajaiok erderazko hitzek erabiltzen zituen baita. Eta borroka izaten da zure barnean erderakada horiek sartzen. Bai, nire ere burukiko autokritika egiten dut, zentzu hortan, zatik ez nahi ze euskara soilen haitzen, bakar-bakarrik. Zergatik uste guztu dara? Ba, realidaden islada badalako azkenen herri honetan bizkuntzak erabiltzen die eta entzuten die, eta irutze zaite ni ere askotan putzu hortan erabiltzen edizela. Zer gertatzen da? Juten zara doni honen garrasira, edo maulera, eta derrigorrez hitzen duzuna da idazterakoan euskera utxean idatzi. Oida. Eta konturatzen zera, funtzionatzen da bala. Horda, zer eskatzen du lan gehiago. Lan hartzen badozu idazteko euskera utxean, lan hartu behar da, klaro, funtzionatzen dago. Koletillak edo hor, jak, batzutan ginoak edo espresio txiki horiek, gutxienez nire gan, asko dazkat erderaz sartuak. Eta, ja, hori aldatzen egin eiz, sortu behar dugu euskal koletilla, euskal, ja.
Zen euskera oso aberatsa da, esamolde pilo bat dazka, espresio pilo bat dazka, baina ez ditugu erabiltzen, ez da hitzatik ez ditugu erabiltzen. Eta, igual ez da balako moda, nahi igual ez direlako oso modernoak, ez da egize, baina, eta zeatik ez. Txiste asko gaztelaniaz egiten dira. Bai. Zergatik, euskaraz ez dugulako inbesteko konfidantzarik, ez dakit hori, igual sexuan bezala, no? Sexua, segun ze hitz, segun ze, euskeraz ez dian entzuten, no? Ez dakit nola esan, da, como euskeraz... Ni trio bat me parece lo más. Trio bat itxe, baina ez da sekula, egin? Euskeraz ez dugu sexua zatikatzen. Aitziber Garmendiak esateako esaten digu, azaldu digu nola, bera konturatu den, sexu gai ez hitz egitean, beti gaztelerara jotzen duela. Tolo negro eta olakoak erabiltzelakoan. Ja. Ez dakik gertatzen zaizun olakorik? Nik ere pentsatzen nuen, beharrezkoa zirela euskara somore egiten basabiltzare, koletile horiek gaztelera sartzea horrek indarra ematen diola, ero Ia derri horrezkoa zehala, ezta. Nun ikusi dugun benetan ez dagoela beharrik horretarako, ba, iparraldera goazenean. Orokorrean gure umorea bastante espainola da, bastante, bai. Hor da txiste erreixak, ez, baserritarra, gazteleraz gaizki biltzen dena, eta hori guztia, hori espainola gutaz esaten dutena da. Euskal umorea, ez dakit zein poduntara jo dan euskal humora edo humor espainola euskeraz eginda. Txistea espainola da, latinoa da. Hemen pasaditzok eta bai, eta hemen bertsolaritza daukagu, eta gauza asko dazkagu, baina txistea berez, nik daki dela, erderaz da, aspalditik. Egin daitezke txisteak euskeraz. Adibidez, badakizue Alemanian turismoa ikaragarri da bilela oain, ez da? Bai, zuzatik. Ba, Angela Merke asko da horako, hoteletan, Angela Merke, hori euskarazko txiste bada. Euskal humore bat badagoela uste duzu? Batzutan bai ez pentsatzen, eta esteatutan ez pentsatzen. Hoi kuriosoa da. Adibidez, oain dela gutxi estrenatutako antzerki obra baten, Etxeko saltsak, komedia inglesa da. Eta pentsatzen hon, bueno, humorea unibertsala da. Ba ez, ez, ze komedia hori irakurri nuen eta esan honi horrik sobratzen zaizkio. Erritmoa oso inglesa da, oso pausatu da, eta hemengo plazetan ez du funtzionatuko. Lehen esketxak hiru minutukoak baldin baziren, orain egiten bazu esketx bat edo minutu terdieti pasatze bali mazera, jendeak hau iteu. Ez dau ezer osorik ikusten. Funtzio barrak irauten zuen bi ordu eta zerbait, eta hemen utzi dugu ordu eta hogei minutu inguru hortan. Aldatu da WhatsApparen eraginagatik narrazioak asko ze gutxiago dira, eta par egiten dugu besteetaz, ez besteekin. Eta beraz patetikoa dian horiek, goazen horiek ikustera, beraz nien aiz patetikoa, baina ikusi egiten dut. Orduan euskal humoreak bere nortasun propioa bilatzen du egun? Bai, nire ustez bai. Eta nola egiten da hori? Ez da hit. Hortan gabiltza, ez da hit. Ba, agian beste gai batzuetaz ere hitz egiten. Beste gai batzuetaz hitz egiten. Hor pixkatxo bat euskaldun nahiz eta zure egin igual pasazan hori. Jarri zala zentroan Euskal Herria edo euskalduna eta hitz egin zan beste batzuetaz euskaldunon perspektiba batetatik. Ez dena zertan egia bakarra izan, bat izan daitekena. Eta derrepente botere edo humoraren hegemonia daukan horrek, derrepente esatu zu, ostras, gutaz ari dire hitz egiten, eta ez zaio gustatzen, ez? Euskalduna naiz, eta zu? Euskalduna naiz eta zu gertatzen dena, izan daiteke alteregoa utxapeidoz baskozekin.
Biegan gertatzen da berdin, ez? Da, un nazio kultura bat, edo nazio bat, egiten duela beste bat humorea, eta horren inguruan ba, txorradak esaten ditu, txiste egiten ditu. Batean ikusi dago oso ondo, zilegia da eta onartzen dut, eta bestean ba, kristona montatzen da. Zergatik, ba, azkenean ez da bai da ez dagoelako humorean baizik eta boterearen ez da bai da. Saio hau ez da edozein saio. Zu bezala, gure nekatu gara kanpokoen iritziez eta betiko topikoez. Gabon, soy Sandra Sabatez. Opa, Eyo Gran Wyoming. Behingoz, zera erabaki dugu. Euskaldunei buruz, euskaldunei galdetzea. Ba, izuei esango dizuet. Ointxe, eh? Que viene. Gaur, guri buruzko topiko gehien sortzen dituen adarrari helduko diogu. Sexuari. Ondo entzun duzue, bai. Lehen aldiaz, gure ohiturez, Euskal Herriko sex simbolez edo provintziarik beroenez. Ireki ditzagun bragetak, erantzi barruko arropak, eta gozatu dezagun gaurko gaiarekin. Euskaldunak eta sexua. Ah, sexo. Eta batzu esate ziaten Sevilla, jo, eske, sois muy cortantes. Eta humorezko dialogo bat emateko garaien, ba, igual, sevillanoa asko zere zeagoa zan bezala, ez? Batetik bestea asko zere errexago pasatzen zan, eta gu, pa, pa, pa. Humore tipo bat, ideologia batzuetan ez da humore euskeraz egiten. Sektore batzuetan ez da humore euskeraz egiten. Lurralde batzuetan oraindik ere ez da humore euskeraz egiten. Ordu nik uste falta zaizkigula ahots horiek. Bueno, eta zuek herri-herri zabiltzatenean eta marra gorriak baditu zue? Marra gorria nik uste bakoitza dakala bere autozensura. Ta sekula ez, topiko bada esatia, baina ez gea jendiaz parra egitera juten, baizik eta jendearekin. Bestela, nik uste jendiaren gatik parra egingo bagenu, bigarre egunean atik etzigutela inorak irikiko. Ez duzu sentitu inoiz, marra gainditu duzunik? Ez, kasu honetan behintzat ez. Igual Twitterren lau jintonikean da, igual esatik, pagadik, hortxe ibilia izbaino, ez, erritxekin behintzat ez. Lehenengo pertsonan denean, bai singularen, bai pluralean, eta hor aukera asko daude, hor ez dago mugarik. Da horra aukera asko da, ni naiz zuek Gurutxaga, ni naiz gu aurkezleok, gu euskaldunok, gu txuriok, gu europearrok, gu gizakiok, pentsa zenbat gu esanez, zenbat aukera dauden. Hor, ez dut uste mugari doni, ze zeu zaude barruan. Oin, bigarren pertsonan, irugarrenean, nere limitean ere muga da norbait mindu dezakean. Nian. Hoi da. Ez dakizu horrela, momenturen konkretu beren batean gainditu guzun edo ez, noiz bait, minduta etorri zaizun ikusleren bat? Bai, behin txista bat egin nuen ere bakarrizketan hilabetean esan bat irabazteari buruz. Zifra bati irri egina zetu. Eta etorri zitzaidan norbait esaten ezin duela horri barre egin, ze zifra hori irabazten duen jende asko da. Personaje batekin esan ditzazkezu gauza batzuk persona normala bezala ezin direnak esan, personajeek hori ematen dute. Zu jaztezea atxo batetaz, eta atxoari barkatzen diozu, sekulako astakeri izatean norbaiteatik, esatean norbaitengatik, zergatik, parodia badalako. Baina parodia hori oso hurbilekoa balima da, eta personajea oso hurbilekoa egiten bazaizu, bueno, barritezu berarekin, oaine bota hau eharra. Baina personajea da, personak botako balu... Pertsona bat etorritzean, baina arrazoia zeukan guztiz. Ez dut berri doa intzistori. Humore eta humilazioaren arteko muga, askotan oso fina da. Bai. Non dago marra? Norbeangan, ez da posible. Inor bindu gabe humore egitea eta hori ikasi eta azkeneko bolada honetan. Baina gauza da norbai mintzea, minduta sentitu egikelako. Eta beste bada, ja, humilazio bezala ez, humilatzea. Zatia, humilazioan bada oia intentzionalidade bat eta esatea. Niko hain zutaz parringoet. Eta azpimarratuko ez zutaz gustatzen ez zaiten guztie, eta beste aurren ez, arroxko jarri eta parra egiteko. Nik nire debut sexualean, 2 minutu iraun nituen. 2 minutu. Imaginatu hori gizon batentzat, gure virilitate ridikulo horrentzat, gure gizontasun ridikulo horrentzat ze dramadan. Ze golpe dan, gure egoantzat, ze golpe. 2 minutu irauta zure debut sexualean. Ba, hori kontatzen baduzu humorez, irriz, ez serio hartu baizik, eta humorez kontatu, liberazioa da, zuretzat eta entzuten nahi denantzat. Etorritzaidan eri mutil gazte bat 18 urteko hori bota nuenean. Futbolari buruzko monologoan barruan bota nuen ere debut sexualarena. Etorritzaidan, gero, eta esan zian,
Zuhaitz, ostra. Eskerrik asko, oso identifikatua sentitu ni zurekin. Esan nion, ze zera futbolista? Ez, eiakulador prekoz. Esan ziren berak, esan... Bueno, sentitu zen oso identifikatua, lasai gozuan etxera. Eta nire, bai. Mutila lasaitu nolako. Zalako hain importantea. Oain dela gutxi, funtzio bat bukatu genuen, etxeko saltxak funtzioa, eta oso ondatea zen funtzioa, eta bukaeran ama bat etorri zitzaigun, makume bat, zantzigun, zorionak, baina oso minduta nahu zen estaturakin asko sartzezeate, konkretukin ere estaturakin. Esaten alako ba, oso txikina izela, eta txikitan oso preokupatuta gauden bere tamainakin, daztak izar da, eta esan ziguten, eta nano edo enano hitza hiru aldiz erabili duzu, eta nik daukat seme bat, enanismoa daukena, eta minduta sentitu naiz, eta nire semea ez da etorri gaur justu, baina bere lagunak hemen zeuden, eta minduta sentitu naiz, eta hori neurtu mesedez. Guk barkamen askotu genion momentu hortan, beste ezarri ezin dezulakoin, baina mantendu deu funtzioa bere horretan, eta, porque hasiera batean komentatzen hasi ginen, jo, eta ze jarriko deu. Ez nago gizena, horren kontura ezin deu bromarekin, porque hoi ja bada besteekiko, besteen kontrako umore hortan sartzea, eta, osatet, bueno, zer dauket Nikola azpimarratu diketena. Eta amakume horreko izan ziunen, konturatu nintzen, inoiz ez dezula ezer esango inor mindu gabe. Eta beste batek esan lehike, jo, eske, Rubia hile hori ningurun zea txistekin dituzu eta ofenditu eta sentitu nahi eski beti esango dezu zerbait, zeti mundue jende ezberdin ezbeteta dago norbait minduko duna. Zure egoerakin ere, garun paralisiakin ere, horrekin umorea egiten duzu. Badakizu noiz etorri zan klak hori txip aldaketa eta zure egoerazparre egiteko momentua noiz iritsi zen? Ezakit. Beti eukietan ere bai umore beltza. Eta guztatzen zait nire buruaz paha egitia. Dentelmo da nire pertsona favoritutako bat. Dauken indarra eta dauken umorea, komedia beltz azidoi, eske, nik ez dut beste inun aurkitu eta ez dut beste inungan ikusi. Nik guatzen ez behin bordelea jun eta ikusi nun liburu bat bordele. Bordele. Ez bordel batean, bordele. Bale, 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 kontatu behar da nik ere. Eta, bale, bale, bordele. Imuk nuar, humore beltza jartzezun, hartu nuen liburua, eta azalian egilea, beltza. Eta esan, ondo hasikea. Bat nadakau, bizitzan alde iun bat. Kasian ozenak, itxuak, are beti esango zizun. Traketa irekita akazua. Agurra hori izatzen, kasiona. Bueno, atxaldeon kik ez zenuz, praketa ere egiten kasu. Jode, hau itxua datak. Humoreak lagundu dizu aurrera egiten? Ez que humore gabe ez ez imaginatzen ze izango zan dizutza. Alaken, alaken, ala pikulatun baien, erespone la pikulatun, ba Jesus Maria jainkoazen. Ez da behar dina, nik. Egin minuz baliai buruzko txiste bat edo beste dozeneek, no? Bakoetza bizidunean beste indabat hartzen du. Hori da zure abantaila? Abantailetako bat. Gehio daude. Zeintzuk? Adibidez, nire monologoan tokezito minuz izena du. Edo euskeraz minuz ukitua. Eta gaia hori da, minusbaliaren abantaiak. Da, saltzen dut minusbalia txoio bat izango balitzu bezala. Aino. Alaken, alaken, ala pikulatun baien, erespone la pikulatun ba, Jesus Maria jainkoazen. Apakatzeko aldekoa dakazu. Adiskideo, ikusetan az... No me zale. Eta ibiaz zu oholtzara igotzen zarenean, eta zure humorea egiten duzunean, zer bilatzen duzu? Garun paralisia duten pertsonak beste modu batean begiratzea, publikoak erreakzio hori izatea, edo ze helbururekin egiten duzu? Beste errealitate bat erakustea guztan zait.
beti eukiko dut minuz badia unerekin, orduan, alu izan etxaila edo laguna. Eta orduan, nik laguntasun hori, minuzbaliarekin dauketen laguntasun hori aprobetxatzen dut. Bentsat, pentsarazteko. Denbora gero gara etxia jungo dira eta ja ez diago gogoratuko baina denbora otan pentsatuko dute. Ha? Ba bai, ez nun hori hola imaginatu. Ni futbolan ibili naiz 15 urtez profesional bezala. Nire ametsa bete nuen lehen mailara igo, baina handik hasi nintzen goiti bera maila jaisten, kritika jasotzen, egunkaritan nota txarra jartzen zidaten, jendeak zer esate zuen beti begira nengoen, futbolak asko mandit, baina asko sofritu nuen futbolarekin. Naizat dramatikoa zen futbola. Puntu bateraino gorrotatzera iritsi nintzela futbola, jokatzen ari nintzen bitartean ere, eta nire etxean galera zen futbola hitz egitea era futbola telebistan ikustea. Segin nuen, bakarrizketa batera eraman min guzti horiek, baina umorearen filtrotik pasatuta. Eta bapatan konturatu nintzen, liberatu nindutela, futbolarekin adizkidetu nintzala, eta hainbeste min emate zizkieten gauza haiek, arazo larri haiek, absurdoa zirela. Kuriosoa da, gaurko protagonista batek baino gehiago, esaten digulako, egoera traumatiko batetik ematen dutela salto umorera. Osa, ondala gutxi konturatu naiz, umorea inteligentek irabilizkero, terapeutiko izan daitekela. Baina gainera, konprobatu dut nerekin, ez da. Gure buruari autoimportantzia handia ematen diogula, egoa oso puztua dugula, eta beraz, gure ego puztu hori edozerk erasotzen du. Garai hartan futbolean eretzat arazo zen kritika bat entzutea. Arazo zen egunkarian ez dakit nita zerri irakurtzea edo Twitterren nita ez dakit zerrezatea hori zian nire arazoa. Eta horrek tristurara ematen ninduen, aserrera, ansietatera eta depresiora. Umorea desorekatzailea da. Orduan zuk, umorea onartzeko eta umorea jasateko ere, zugan konfiantza bat izan behar duzu, eh? Eta hori, goletara larri zidatzitako politika nabari da. Nei, Churchill eta, bueno, gero gauza askorekin adosen nahi zongo, baina Churchillen umorea geniala da. Jaltako konferentzian ere esaten dute momentu batean, esaten zuena, bueno, Stalinekin eta negoziatzen aizanean, zer, baldakizua zein den komunismoaren eta kapitalismoaren arteko diferentzia. Bida, kapitalismoan gizakiak gizakia zapaltzen du, eta komunismoan alderantziz da. Polonian kontatzu omentzuten, ez? Partio Komunista Polakoak urtero zozketa bat egiten zuela, eta sariak zian, lehen saria, aste bete Errusian, biharren saria, bi aste Errusian, irugarren saria, iru aste Errusian, ez? Gaur egun, zertaz egiten dezun txiste bat, arriskatzen dezea asko. Gorroto delituak eta gero eta gehiago entzuten ditugu, batez ere alde batera behira, hori ere ala da, noren kontra egiten dezun, gorroto delitua da, noren kontra egiten dezun da, A. Egia da, egia da. Bueno, batzuk hartzelan daude. Bai, bai, bai. Momentu enten, hemen, gubion artean, ez dakit nik persona konkretu batzuen inguruko txisterik kontatuko genukeen, ze horrein dela bi urte, persona konkretu bati buruzko txiste bat Twitterren kontatu zuen neska gazte bat kartzeleratu egin zutelako. Jontxo, eta ez dugu izena ere esango, ba espada. Xabier, ez dizut hola, hola kalteri iztortu, eta hemen gertu ere, pues izan ditu gorrelako kasuak, ez? Espainia dela munduan umorea gehien estimatzen duen estadua. Txista etxar bateatik kartzela jun zaitezke. Ah, ba, bitxo, bai. Eta hori ere badao. Bai, bai. Espainiatik euskaldunen inguruan umorea egin daitekela, hori delako demokratikoa eta gizalegezkoa eta zagizzer, baina gero euskaldunek espainiolen inguruan pitokeriak esatik dituztenean, hor ja, ez, ba, bizikidetzaren kontrako zerbait, humiliazio bat, eta hori ezin dain, ez da umorea, hori ja, ba, politikoa da eta beste zer da, ez? Eta horrein dela gutxi, Boadellari hain zioten elkarrizketa bat, eta gertzen, los catalanes, una gran parte de los catalanes son enfermos mentales, eta esan, hontxo? Ba, ez da, ba, nahi guen honek grazia hondia egiten dira, lau gai eustet, direla horrela beti mina sordezaketenak, ez? Politika da bat, erlijioa da bestea, identidadea, baina hori, identidadea izan ditzake nazionala edo deportiua eta seksua. Sentitu duzu inoiz humiliazioaren marra gainditzen zenuela? Batzutan gertatzen zaipuz, bere garaian kontatzen nituen gauza batzu, guen entzuten ditut eta gaur egun ez nituzke kontatuko.
Eta nik uste dut zate baterako, ba, genero ikuspegia asko landu dugula urte hauetan. Txiste bat, nahi ikeragarri guztatzen zaiten, ez da, senarrak esaten dio emazteari. Aurten gustatuko litzaiake jutia, oporretan inoiz egonen naizen leku batea. Abai, bazua sukaldera. Bai, eta nik uste paralelismo bat daula azkenen genero sisteman kontuakin. Osa, gizton txuri heteroseksuala izan da beti barre subjetu badu ez, eta behakin ditu txiste guztik bestei buruz, eta beha bestelakoak ez dian horri buruz, orduan nik uste paraleloa dela. Zer da, folio zure bat. Emakumeen eskubideen zerrenda. Txiste horrek oso tono kontrajarriak har ditzake, baldin eta feministen bilera baten hasieran kontatzen bali bada, edo gizonezkoen afari batean kontatzen bali bada. Txiste matxistak ez diat batek grazi egiten. Zero. Zero. Ez dut uste sikiera egin behar direnik. Umorea gizonezko kontua izan dela esango zenuke? Bai, bai, bai. Sin dudarik gabe. Bai, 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 beti... Zertan nabaritu duzu, zure esperientzian? Nire esperientzian erreferenteak. Erreferente askoz gehiago daude maskulinoa direnak, femininoa direna baino. Gizonezkoak edo emakumezkoak. Ezakit, nik adibidez hor nintzen baita entzun nuen behin kantatzen ba, bere titi eroriei buruz, ezakit zen bat emakumen aurren, ez da berdina, gizonezko bat etortzea eta kantatzea, ba, hori, titiak eroriza izkizu, ezakit adibide bat duzen jartzeko, baina netzako geniala izan zen momentuare, osa nola empatizatu zuten, nola atea zen gai bat azalera berez askotan aipatzen ez dana, eta derrepente mikrofonotik legitimidade bat ematez daio, eta gaina inaiz ni nire burua iparra egiten, eta aldi beren horrek balio hitzuekin harreman bat askoz parez pareko hau edo eraikitzeko. Futbolari buruz itena nik humorea, nire futbolista garaia eta gu futbolistori buruz, eta txiste asko gure kontra, eta ez garela oso listoek, ez dugu asko irakurtzen tal, jendea barritezun, oin, etortzitzen norbait futbolista etzena, eta txiste horiek egiten, eskezuek motza zate, ez dozu irakurtzen, Hori nik, ni nago baimendu hori, ik iria ja, iria pozoia duka. Zerra zuretzat humorea. Bizirauteko modua da, eta bizitzari aurre egiteko modua da. Giza espeziak bizirauteko asmatu duen baliabide bat. Tani beti azeta edo, prezio berean, umore honez nahiago. Derrepente tanatorio baten parre algara bat euki behar dolako eta benetan sendagarri delako gaina. Eta momentu beren esanez, ostia, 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 hemen parrik ezin detin. Baina ez dut bestela atxo zer esango nuke, oizte, ze politia ez zuen programa hau. Urra hundi da, astero ikustez, ohenero, nola izate hau, oso politia. Alkainen programa hau eta ez dira tankerik hartzen, ez dira ez? Ite hue, nionik, ez dira tankerik hartzen. Hau dana, disfrazi gabe zaila egiten zen. Bueno,